Belauneko protesi unikonpartimentala edo belauneko konpartimentu bakarreko protesiak belaunaren erdialdea soilik ordezkatzen du. Eta honen osaera hauxe da. Inplante metaliko bat tibian, inplante metaliko bat femurrean eta bitartean menisko inplantea. Hau polietileno bat da, mugikorra. Protesi honen jarraibideak nagusiki bi dira. Bat, artrosia, bai barrukaldekoa, bai kanpokaldekoa, eta bestea, nekrosia, bai femurraren kondiloaren nekrosia, eta era berean tibiaren plataformarena. Ebakuntza honetan, femurraren zatia kentzen da, hau gaixorik dagoena, nekrosia daukana, eta inplante metaliko bat ezartzen zaio. Era berean, plataforma tibialean, nagusiki gaixorik dagoen azur zati hori kentzen da eta inplante metalikoa ezartzen zaio. Eta bitartean, polietilenozko mugikor bat jartzen zaio. Hau meniskoaren funtzioa egingo du. Ebakuntza honen iraupena ordubetekoa izaten da. Horren ostean, bizkortze gelara pasatzen zaie. Han konstante vitalak eta mina arintzen zaie. Behin egonaldia bukatuta plantara igoten dira. Plantan, kuadrizepsaren uzkurdura isometrikoak eta luzaketak egiten dituzte. Hurrengo egunean, drenajeak etxe zaie eta ohe ertzean mugimenduak egiten hasten dira. Ez badira zorabioak agertzen, aulkira pasatzen zaie eta oinez jartzen zaie taka-taka edo makuluekaz mantenduz. Orokorrean, ebakuntza ostean, gaixo hauen egonaldia 2-3 egunekoa izaten da alta baino lehenago. Protesi honen abantaila nagusiena hauxe da. Ebakuntza ez dela hain erasokorra. Beraz, berreskuratze funtzionala oso laburra da. Eta pazienteek oso denbora laburrez eramatzen dituzte makuluak. Eta honek badauka bere zergaitia, eta hauxe da. Protesi honetan, lotailu gurutzatuak aurrekoa eta atzekoa mantentzen ditugu. Horregaitik, ibilera oso fisiologikoa da. Protesi totalean, lotailu gurutzatua aurrekoa eta batzuetan atzekoa sakrifikatu egiten dira. Horregaitik, denbora luzez makuluekin ibiltzen dira eta ibilera ez da protesi honen bezain fisiologikoa. Protesi honen bizi iraupena azkenengo azterketek esaten duten arabera, 5, 10, 15 eta 20 urte begira oso antzekoak dira. Bata bestearekin konparatuz, bizi iraupena berdintsua da. Gure osasun zentroan izan ez ditugun hainbat konplikazio badaude. Haustura iatrogenikoak, basu eta hodietako lesioak, nerbioetako lesioak, eta guk izan dugun kasu bat, bakar bat gure kasuistikan, polietilenaren luxazioa da. Gure kasuistika 200 gorako interbentzioen artean dago, eta soilik luxazio bat izan dugu. Laburbilduta, gure zerbitzuan izan ditugun ebakuntzatatik, protesietatik, 15-20 unikonpartimentalak dira. Eta soilik konplikazio bat izan dugu. Eta hau, polietilenaren luxazioa izan da. Adinari begiratuta, 75, 55 eta 65 urte bitarteko pazientei ezarri dizkiegu gure protesi unikonpartimentalak. Eta
Beste 125 80 eta 86 urte bitarteko pazientei ezarri zaie.